Bueno, kabitu ezinez, 8 ipuineko osatzen duten liburua da. Ipuin bakoitza autonomoa da, bere mundua eta bere pertsonaiak ditu, baina badituzte komuneko hainbat ezaugarri. Egunerokoan gertatzen diren historiak dira, giza-harremanak dira ardatza, familikoak, lagunartekoak, lan eremukoak, eta pertsonaiak batzuetan topatuko dira, beraien eguneroko hori pixka bat azoratuko duten egoera berezien aurrean. Eta zuri zerk sortzen dizu kabitu ezina? Ipuinetan ikusten dugun moduan, kabitu ezinak forma eta ingretxia oso ezberdinak hartu ditzake, pertsonaren eta pertsonaiaren arabera, eta izan daiteke zure inguruan ez enkajatzea, zure baitan kabitu ezin bat, izan daiteke ez ulertzea zerbait, ikusten dugun zerbaitek aztoratzea, edo gauza txiki bat ez. Adibidez, nahi pasatzen zait, garbitu berri dagoen edalontzi baten gainazan lakar horrek eragiten duen olako sentsazio ez egin hori.